Interneten nazioarteko eguna ospatzeko, joan da maiatzaren 17an, .eus fundazioak ni.eus posta zerbitzua jarri zuen martxan. Doako posta zerbitzua, pribatua eta segurua gainera. Arez geroztik batek baino gehiago galdetu didazue ia zerbitzu hori nola konfiguratu daiteken gure Android gailuetan. Eta pentsatu dut, banan erantzuten ibili beharrean, asko hobeto zala tutorial txiki bat prestatu eta behar duenaren eskura ustea. Ni.eus email bat erabili nahi badugu, egin behar dugu lehenengo gauza kontua sortzea da. Horretarako lehenengo eta behin nabigatzailea zabalduko dugu, eta nabigatzailean ni.eus webgunea bizitatuko dugu. Ni.eus cookien abizua onartu eta kontu bat sartzera joango gara. Printzipioz doakoarekin hasiko gara, hau da gaurko helburua, orduan hemen emango diogu, sortu kontua. Oraintxe ikusiko dugunez oso datu gitxi eskatzen digute ni.eus kontu bat zabaltzeko. Bakarrik nahi dugun kontuaren izena, pasahitz bat, eta pasahitz hori berreskuratzeko helbide elektroniko bat edo eta telefono zenbaki bat. Kasu honetan, saiatuko naiz ez dakit hartuta dagoen, baina teknopata jarriko dugu minuskulaz. Teknopata bat erabili eskuragarri dagoela. Hemen pasahitz bat sartuko dut. Nire oraingo teknopata helbide emango dut. Telefono zenbaki bat, onartu baldintzak, eta sortu. Nahi dugu pasahitza gogoraztea? Ni Firefoxekin fiatzen naiz, baiezkoa esango diot. Eta listo, prest dago. Behin kontua sortu daukagula, bi aukera daukagu. Bat da webgunetik bertatik erabiltzea, eta egia esan nahiko erosoa da. Hemen gure kontua eta sortu dugun pasahitza sartu beharko dugu. Eta barruan gaude ikusten duzuenez, nahiko interfaze simplea, baina txukuna daukau eta nahikoa da egin egunerako. E-mail bat idatzi nahi badugu, hemen sakatu beharko dugu, eta hemen dauko idazteko aukera. Bestela hemen dauzkagu kontaktuak. Hemen dauzkagu lehenezpenak edo esarpenak. Eta hemen aukera gehiago, ez? Baina, behar bada, zuetako askorentzat errazago izango da aplikazio batekin manejatzea e-posta, ezta? Horretarako nik gomendatzen dizuet Play Storera joan eta K9 izeneko mail hau da. K9 jarri eta ikusten duzuenez berehala ateratzen da. K9 mail izeneko posta bezeroa instalatzea. 3 arrazoi daude K9 mail posta bezero hau gomendatzeko. Lehenengoa da hemen ikusten duzuen moduan aplikazioa euskaraz dagoela. Aplikazioak berez hartuko du telefonoan konfiguratuta daukazuen hizkuntza. Baina zuen telefonoa gazteleraz badago eta ezin bada euskaraz jarri. Aplikazioen esarpenetara sartu eta euskara aukeratu dezakezue defektuzko hizkuntza gisa. Beraz, hemen hurrengoa emango diogu. Erabiltzeko bigarren arrazoia da software irekia dela, software librea, eta beraz bere tripak publikoak direla, eta beraz ez dagoela susmorik edo publikoa eta jende aurrekoa dela aplikazioak nolabait teloiaren atzean zer egiten duen gure datuekin, ezta? Eta ez du ezer arrarorik egiten, hori ez zaigu gertatzen beste aukera batzuetan, naiz eta beste aukera horiek behar bada grafikoki interesgarriagoak edo erakargarriagoak izan. Hemen konfiguratuko dugu lehen sartu dugun posta helbide berdina. Eta abildua
eus, eta pasahitza ere sartuko dugu, lehen sartu dugun berdina. Hurrengoa. Gomendatzen dizuet IMAP aukera erabiltzea. IMAP aukera honek esan nahi du posta webgunetik edo aplikaziotik konsultatu halko duzuela edozein momentutan, ezta? Ezabatzen baduzu mezu bat webmailean, hemen aplikazioan ere ezagututa agertuko zaizue eta alderantziz. Beraz, IMAP emango diogu. Hemen IMAP agertzen da leku honetan, hori ezabatuko dugu eta jarriko dugu mail.ni.eus, beste guztia ez dugu ikutuko, konektatuko da zerbitzarira, eta orain eskatuko dugu irteerako zerbitzariaren konfigurazioa. Eta irteerako zerbitzarien ere hemen mail jarriko dugu. Hemen galdetuko dugu zenbatero nahi dugun aplikazioak posta begiratzea, ikusten duzuenez aukera ezberdinak daude. Nik uste dut orduero defektuzko aukera hori ondo dagoela. Ikutu ere ez nuke egingo momentuz, eta hori dena den beti daukazue, beti eukin dezakezue aldatzeko aukera ben aplikazioarekin konfiantza apur bat hartzen dozuenean. Hurrengoa emon, izen bat eman behar diogu ez geure buruari, baizik eta kontuari jarriko diogu ni.eus. Eta gero, geure izena eta gero, hemen behan geure izena idatzi behar dugu, eta geure izen hori izango da aplikazioa erabiliz mezuak bidaltzen ditugunean jasotzen dituztenek ikusiko duten izena, bai? Orduan hemen bai da garrantzitsua, kasu honetan, zuen edo zuena jarri, nik hemen neure izena jarriko, bai? Listo, hemen eginda, eskatuko dugu baimena kontaktuak atzitzeko, eman egingo diogu, horrela gure agenda kontsultatu izango dugu bertatik. Eta listo, hasi gaitezke funtzionatzen. Bidaliko diot mezu bat neure buruari ikus dezazuen funtzionatzen duela, bai? Orduan, hemen arkatz honetan sakatuko dugu mezu berri bat idazteko. Tecnopata.ni.eus, narriko dugu gaian. Josen. Mezuan ere. Eta postrutzen naiz, probak egiten. Eta listo. Bidale egingo dugu. Orduan, hemen suposatzen da, dana ondo egin badugu, pantalla berantza arrastatu eta horrela jasoko dugu mezu berria, bai? Postontzian mezu berri dagoen behiratu nahi dugun bakoitzean, hoize da egin behar duguna, bai? Pantalla ukitu eta berantza arrastatu. Hauxe da, gero nik gomendatzen dizuet zer gehiago. Behin martxan daukagula, gomendatzen dizuet gauzatxo bat ere ditu. Hau da, idatzi dugun mezua, eta ikusten duzuenez, hemen dago sinadura bat, programak berak erantzi diguna. Sinadura hori noski aldatu daiteke, horretarako etorri behar dugu ezarpenetara. Ezarpenetan ni.eus kontua, eta hemen posta bidaltzea uste dut dela, identitateak, zireko identitatea, eta hemen daukazue sinadura, bai? Android gailutik ez dakize ponpon, hau ezabatzea daukazue, eta hemen daukazue, zuen izena, eta zuen posta elektroniko berria jarri. Eta hori izango da, zuen mezu guztietan agertuko dan sinadura. Behin listo daukazuela, atzera torri berriz, hasierako pantailara. Eta prest daukazue posta elektroniko berria, ikusten zu erraza? Bakizue orain ez daukazue bat ere aitzakiarik, Gmailetik atoan ateratzeko. Venga, ondo segi, agur.